Bueno, egun bete-betea, edukinez betea, eguraldi hona dekogu ederra, astelena izan arren bai gogoz gaude jaiari hasiera moteko, ez? Eta bueno, goizean, nio prestaketetan gabiz, ikusten duzuenez, dekoguz gaiteruak, txalapartaria, bertsolariak, kontzertuak, sagardoa txornan, garagardoa, pintxo banak eta bestaldean txerrikina eta indabana prestatzen ari dena bai supergozo izango dana. Eta bueno, dantzatzeko gogoa, bertsoak entzuteko gogoa eta egun poli bezak, gero postuak ere begiratu ikusi beharko direz bai, ez? Gauza pilo bat egongo direz. Gati gatoz, hemen ekarri hogu txakolia, sidra, eta gero bebai pintxoak ingo gu, Gazta Idiazabale gaztearen pintxoak, eta gero plaza berrien sagarra, frutak generalean, eta bebai handeko guz txakoli eta sidra, butroi eta etxebarria. Barriketik eta ekarduz barazki. Porru, kalabaze, asak, piperrak, azelgak, letxugak, pipertxoriziduk, kipulak, indabak, duzitxerik gabutxuek. Santuto osunune beti zen da, erranta pagateko. Horretarako tortozan, gente. Benta urtengo amos a 20% bentak. Niretako aspaldiko partez da, bilbura torri, konparsakin elkarlan egin eta gozada bat. Niretako gozada bat da. Eta ekarri dut aben, basatxerri edo Euskolabeldun txerriaren okela urtero lez, Santo Tomas eta bilbora. Aurten txarrizio zu bari ekarri duz paleta ekarri dudaz. Aurrego besoak ekarri dudaz, 24 beso, eta burduntzien betiko moduan 12 orduz zutan egongo dire, gabeko marteritan etorri nintzen, eta zinaz montaje guztiz egiten, eguerdiko 12-etako preste ondaiken, 12 ordu beteta puntua lanben gabiz. Jarriko dugu postu bi gure gutegia sartzeko, gure gutegi horrekin batera, sosketa bat antolatzen dugu, txerrikiena eta gero barazki produktuena, denetako guzta deko guz, ez? Eta sosketa hori egingo dugu arratzaldian, eta diru hori, sosketa horretatik ateratzen den dirua, bideratzen dugu elkarte bati. Aurten izango da alternatiben herria, izango da hautatu dugun elkartea, gure filosofiarekin badatorrelako batez be, eta agroarekin ere badiko lako zer ikusirik ez.